bitu honetan ikusiko dugu zelan egiten behar diren erroen arteko batuketak. Bueno, printzipioz ariketa honetan bakarrik agertzen dira erro karratuak, baina edozein motako erroa alda agertu. Bakarrik gogoratu behar dugu zein baldintzatan aldiren batu erroak. Eta modu bakarra batzeko erroak da erro bardinak izatea, osorik. Horrez egin zaten dut, erroak ez direla batzen, baizik eta zenbatzen direla. Erro bardina izan behar dako denbora guztian. Bueno, kasunetan, erro 12, erro 48, erro 7 eta erro 8, horan ikusita ez dira bat ere bardinak. Baina, zer egin behar dugu? Barruan agertzen diren zenbakiak, 12, 48, 27 eta 8, deskomposatu. Eta deskomposatu ondoren, biderkagai batzuk gai baldin badira atara kanpora errotik, igual geratzen dana erro barruan, kasu batzuetan geratuko da gauza bera. Eta orduan, erro horiek izango ditugu batu. Horren hasiko gara. 12 da bi bider 3. Kontuz, deskomposaketak egiterakoan. Deskomposaketa harineketan egiten baduzu fijatu barik, txartu egingo duzu. 3 biren 48. 48, 6 bider 8, ez? Edo 3 bider 16. Hau da, 3 bider 2 ber 4. Gehi, bieren 27 da 3 ber 3. Eta ken bateren 2 ber 3. Bueno. Orain, kanpora taralizateko, berbi, berlau, berriru, bi baino bera edo handiagoa izan behar da. Orduan, hemen bi kanporatu aldu. Beraz, lau bider bi, erro 3. Hemen, bi berbi aterako dugu, bi pakete. Ken, 3 biren, bider, bi berbi, erro 3. Hemen, 3 bat aldu atera kanpora. Bieren, 3, erro 3. Eta hemen, bi bat aldu atera. Ken, bateren, bi, erro 2. Orain, geratu diren erroak dira. Erro 3, erro 3, erro 3. Bi 3 horiek aldira batu. Hemen, erro 2. Honekin ezin dugu batu ezer. Orduan, jungo dira geratzen. 8. Ken 3 biren bider 4, edo 3 biren bider 4, oza, 3 bider 4 12 zati 2 6, edo bi honea simplifikatu eta 3 bider 2 6. Gehi, bi bider 3 zati 3, bi erro 3. Hau izango da, hau sedana. Ken bieren erro 2. 8 ken 6, bi, gehi bi, lau. Beraz, emaitza izango da, lau erro 3, ken bi eren erro 2.